Patxi López aho batez izendatu dute urriko hauteskundeetarako PSeren lehendakari gai. Irabazteko aurkezten dela esan du alderdikideen aurrean. Eusko Alderdi Jeltzalearen kontrako hitzak ere izan ditu Lópezek. Jaurlaritza berreskuratzearren Euskadi ondoratzen saiatu direla esan du. Arratsaldeon, ongi etorri. Azkenak izan dira sozialistak hautagaia aurkezten gainontzeko alderdiek hauteskunde aurreko giroan murgilduta jarraitzen dute. Angostoko nekazaritza ferian Antonio Basagoitik esan du Peperi 5 axola zaiola gaixo daudenetako presoen egoera. Bilboko Carlton hoteletik abertzaleak herria eraikitzera deitu ditu Laura Mintegi, EH Bilduko hautagaiak. Estatuko aldizkari ofizialak gaur dakar oinarrizko errenta jaso alizateko nola frogatzen den 30 egunez lana bilatu dela. Euskadin, ia 60.000 familiak jasotzen dute diru laguntza hori. Gizon honek Patxik 426 euro ditu hilabetea igarotzeko. 300 euro bakarrik logelaren alokairuan joaten zaizkio. Geratzen zaion diru eskasarekin hilabete osoa nola igarotzen duen erakutsi digu. Bakioko erasotzaileren bila jarraitzen du ertzaintzak azken orduotan hainbat lekukoren testigantzak bildu ditu. Mutikoari alta eman diote gaur bertan, baina neskatoak larri jarraitzen du ospitalean labankaden ondorioz. Zeroko alkohol tasa, horixe da trafiko zuzendaritzaren proposamena. Ostalariek diote sektoreari kalte handia egingo liokela, baina istripuetan hildako biktimen elkarteek legea berehala indarrean jardadin eskatzen dute. Errebelde eta armadaren arteko borrokek ez dute etenik Sirian. Bitartean, ondoko herrialdeek zailtasunak dituzte errefuxiatu oldea hartzeko. Eta Siria bera birrintzen ari da biolentziaren ondorioz. Asier, arratsaldeon. Arratsaldeon bai, saioa. Bizkaiko traineruen arteko lehia dago Kontxan. Bai, datorren iganderako Kaiku eta Bermeo. Kaiku nagusi, ia 4 segundu ditu Bermeorekiko bigarren iganderako. Sara Gandarak jarraitu du estropada bertatik bertara. Sara, arratsaldeon. Arratsaldeon, lankidok, arratsaldeon ikusentzuleok, bai hemen Kaiku eta Urdaibai. Urdaibai eta Kaiku izan dira lehia bizian gizonezkoen estropadari dagokionez. Kaiku klas segunduko aldea atera dio Bermeotarrei eta nesketan adierazi behar da baita ere, azken 4 ediziotako garaileak Rianxeira Mekaliak irabazi duela gaur hemen. Eta futbolean galdu egin zuten Realak eta Osasunak atzo Valladolid hartuko du San Mamesen gaur Atletikek. Anoetatik urrun ezinez jarraitzen du Realak aurten ere, galdu egin zuten 1-0 Mallorcan. Berriz ere taldea sarri, erditik hautsi egiten dela nabarmendu zen Son Moixon. Eta Atletikek Valladolid igo berria hartuko du San Mamesen 4 aurrera. Herrera, pubalgiak jota ez dago jokatzeko moduan eta Muniain izango da zerako 11koan. Ligan aurreneko garaipena lortu nahi dute Zurigorrak. Asteazkenean, Idiazabal gazta onenak lehiatuko dira Ordiziako txapelketan. Eta gazta garaile batek ze zaugarri behar dituen jakinaian, azken urteetako txapelduenekin izan gara. Elgoibarko Mausitxa baserrikoek eta Ricardo Remiro artzain nafarrak euren sekretuak kontatu dizkigute. Gaur egun, abian da.